Arratsaldeon denoi. Jon Ormazabal naiz, kultur ikastarako zurlanketa eskolako irakaslea. Hemen atorkizue hol honekin, lantxoa deiteko asmotan. Hol hontan laburu bat marraztuko dugu eta gero landu egingo dugu. Ariketa hau 3 zatitan banatuko. Lehenengo zati izango da marrazketa, bigarrengo zatia izangoa lanketa, eta hirugarrengo zatia edo atala izangoa bukaera. Egun gaur hasiko gara marrazten. Hol hau aritz hola da, aritza oso egur noblea da eta oso gogorra. Balantzeko eta erramita oso zorrotza erabili behar da. Hol hau ekarri dut San Pedron dagoen Albaola itsas faktoriatik. Bertan San Juan Valentziaren erreplika egiten ari dira eta ni bolundrez bezala aritzen naiz han eskuak botatzen laguntzen. Eta handik ekartzen ditudan zatiak dira. Beraz oso egur berezia da niretzako. Hastea goaz. Hementxe laburua marraztuko dugu. Konpasakin, gutxi gora bera, borobil bat egingo dut. Borobila 4 zatitan banatuko dut. Hortxe 2 zatitan banatuta dago. Eta 4 zatitan banatzeko bisektriza bilatu behar dio. Bisektriza aurkitzeko konpasa ireki. Hemen raiatxo bat. Hor beste raia bat. Eta hor moztu egiten raia. Eta puntu hokin elkartuta bisektriza daukagu. Egun gehatzen zaiguia borobila 4 zati berdinetan banatuta. Hortxe, borobila 4 zatitan banatuta. Hau izango litzake radioa. Radioa zatitu behar dugu 4 zati berdinetan. Hor izango litzake erdia. Eta hola guztietan. Radioa 4 zatitan banatuta. Voy a compartir aquí. Pintxatzen dut eta ateratzen dut kanpoko kurba. Radioaren erdian pintxatzen dut eta kanpoko kurba edo zirkunferentzi erdia. Oain laburuaren buruak. Radio txikiago hartuz.
daude laburuaren buruak. Falta zaizkigu barrungo kurbak. Radio berdinarekin kosa pixka mugitu egiten zait. Perfektorik ez dugu nahi, ez zaizkigu gustatzen, gutxi gara bera. Piskat artistikoa, politagoa gehatzen data. Horren bolitzakeia laburua marraztuta. Bai? Baina hobeto ikusteko gero lanketan hasten ganean, rotulagailuakin errepasatuko de pixka bat. Laburuaren esanahia. Batzuk gauz bat esaten dute eta beste gauz batzuk esaten dute. Batzuk esaten dute dela simbolo astrolaktikoa. Ikurra hau dakagu guk oso gure ganatuta euskaldunok. Pentsatzen dugu gure ikurra dela. Beste kulturetan laburua azaltzen da. Bere jatorria indo-europearra da. Batzuk eguzkiarekin. Satrustek esaten zuen pixka bat zala bi munduen arteko erlazioa, ongia eta gaizkia. Heriotza eta biziaren arteko erlazioa, gaua eta egunaren arteko erlazioa. Orduan ongia eta gaizkia azaltzen da batzutan ezkerretara eta beste batzutan eskuitara. Hortxe ongo litzake laburua. Gero, hol honi emango diogu formatxo bat. Lehen esan dizuten bezala San Juan Valentziaren zatian nola den eta San Juan Valentzian balebidean nola jutentzian, hol honi emango diogu formatxo bat, bale baten isatsaren forma. Eta hortxe dago, marraztuta. Laburua eta balearen isatsaren forma. Eta gaurkoz honekin bukatze dugu. Venga, aurren artea jo!